Ni naiz beltzaran bakarra familian. Anaiak dira rubioak eta begi argia dituzte. Eta hori izan da desgrazi txiki bat, txikia ginen bitartean. Eta beti esaten zuten, ai, que niña más mona, eta aiz bat. Eta mutila, que guapo, eta gero gidatzen duten eta esaten ziaten, beti. Que morenita más salada. Eta itak esaten zuen, pero es muy lista. Eta sartu zian hemen lista izan behar hori. Eta esatzen dut eskola berrian ez badira jabetzen lista naizenik, baina jabetu zian. Aita administratiboa zen. Administratiboa eta autodidakta. Desente kultoa zen estandarrerako. Amak lan egiten zuen, hori agian interesantea da, gutxitan gertatzen da bezala. Amak ez zuen sekula santan lan utzi. Izan zen saltzaile lehenengo eta kutxazaina gero, jubilatu zen arte. Orduan, gure bidea zen ofizio bat izatea, Aizparen eta Bilona. Eta hori ingen. Ni hasi nintzen lanian 16 urtekin eta 18 urtekin hasi nintzen batxilergoa egiten. Nire inguruko lagunak, ni baino gaztexiagoak, baina ikasketak garaiz eginda, zijoazten Bartzelonara, tartean Ibon Sarasola. Eta historia egin nuen da bukatu nuen. Karrera bitartean lanian hau Bai, beti etzan aukera bat, etzegon beste modurik. Baina hor daukate, arantza txiki bat gordea, gustatuko litzaidake, halako batean, ikasketa ez dakizango nuken, historia del arte agian. Unibertsitatera joan hori bakarrik egiten, lanik egin gabe, xeri eta esan, aber. Eragileak zian Ricardo Arregi, baina enun ezagutu, zatik bere ala hiltzan. Ramon, Ibon, eta atzean Aristi. Tarduan, antolatu zituzten talde batzuk, interesen araberakoak, eta biltzen ginen, astean behin, euskara lantzera nor bere interesen arabera. Pasako zian, hilabete pare bat edo, eta jendea hasi zen gutxitzen, eta gelditu ginen Josemi Zumalabe, fundaziokoa, eta ni. Bakarrik jarraitzen genula. Eta orduan esan ziguten, etzula zentzurik eta zuzenian argitaletxera pasatzeko eta Josemik etzuen nahi izan, eta ni, bai. Eta orduan hor hasi nintzen Ibonekin da Ramonekin eta Aristirekin Quintana etortzen zen ere bai. Argitaletxearen lur inguruan lanian. Hasi behar nuen lanian gure auzoko ikastolan, egiako ikastolan. Eta orduan esan ziaten nik ezin nuela han lan egin. Zatikan ni atxezalean itzala eta atxezaleak espainolistak zirala eta ikastola hartan espainolistarik etzala sartuko eta botan induten. Izan zen izugarri mingarri. Zan, ezkerra eta progresistak atxearen alde, eta besteak atxearen kontra, baino etzan atxea bakarrik, klaro, atxea zen ikurra. Batasunaren bultzagile nagusiena Koldo Mitxelena zen, eta Koldo Mitxelena PNV-koa zen. Orduan, horrek esan nahi du PNV-en bazegola gutxiengo luzido bat ulertu zuena batasunik gabe akabo, baina gero masa kontra zegoen. Kontra zegoen hain zuzen ezkerra alde zegolako. Eta batasunak eintzun aurrera, 3 baliabide sortatu zianean. Bat, batasunaren aldeko bultzatzaileen bultzada kulturala. 2, Euskaltzaindiak eta Bilasante Zanburu momentu hortan Mitxelenaren eraginez ulertu zuen batasunik gabe ez zegoela zereginik. Eta 3, Franco hilda gero, lehenengo erakunde
demokratikoak, Garaikotxearen gobernuak, PNV, bere egintzunean ere irizpide hori. Batasunik gabe ezin zuten funtzionatu. Ezin zian euskalkiak, ez zegoen irakaskuntzarik, ez zegoen literaturarik, ez zegoen ez. Eta orain uste dut, nire belaunaldiak egin duen gauzarik handina euskararen batasuna izan dela. Eta uste dut gainera, mendetan ez dula euskarak olako aurrera pausorik eman. Harro nago gerra hartaz, gerra bat izan da. Zergatik Panpox argitaratu zen 1979an. Eta ni ordurako justu eginen lan egiten liburu hori idatzi nuen. Gero nik kazetaritza egiten hasi nintzen ez nuen bukatu. Laugarrenean utzi nuen. Nintzen euskaldun alfabetatu bat, euskara tresna bezala erabiltzen zekiena, gaztea, kulto xamarra. Eta Euskal Telebistaz izanean, lehenengo, proposatu zioten saio bat Angel Lertxondiri. Angelek esan zunean, ez eskaini ziaten niri. Eta gero utzi egin nun. Ez zan nire asmoa, nik idatzi nahi nun, eta teleak itzian usten. Badiru pixka bat pilatu nunean, utzi nuen da, unitzen kanpora liburu bat idazta. Eta gero, hasi nintzanean Ibonekin da Ramonekin da hauekin, Ibonek liburu bat argitaratua zeukan, poema liburu bat, Ramonek novela bat, orduan nik zergatik ez, elkarrekin lanian ari ginean, eta orduan idatzen ditun poema batzuk, baina idatzen ditun guztiz klandestinidadean, inori ezer esan gabe, eta aurkeztu nituen lehiaketa batera. Eta irabazi nuen. Eta hortik aurrera nire martxa interruptus honetan, beti jarraitu dut idazten. Ni guain 10 urte pasa dirala eta itzuli 12 uste dut. Azken liburutik hona itzuli nahi zenean, gelditu nahi harrituta ze gorpuztua dagoen euskal literaturaren mundua. Urrezko aroa ez dakit, baina zilarrezko aroa bai, gutxinez.